Gernika Palestina deialdi herritarra eta Jala Nafarroakon Palestinarekin elkarlanean deialdi luzatu nahi dugu apirilaren 25ean burutuko dugun manifestazio nazionalera, Donostian izango dana arratsaldeko 5:00. Izan ere, egoera larriagotu baino ez dalako egin. Eta ez dinogu guk. Dinok Netanyahuk zuzenean Gazan aplikaturiko genozidioaren metodo berdina aplikatu nahi duelako lurralde osoan eta bereziki honetan Libanoko hegoaldean. Jada gaude hitz egiten milioi bat desplazamendu, hildakoez, ospitalen suntxiketez eta barrak. Eta horren ondorioa baitere, gordina bezain garbia da. Izan ere, gaur eguneko zuzeneko egoeraren ondorioa dago oso lotua Netanyahuk eta estatu sionistak aplikaturiko genozidioa ez geratu izana Gazan. Eta horren maila baten ematen gaitu oso ondorio gordinetara. Izan ere, gaur egun inoz baino gehiago beharrezkoa dalako gizalaguntza urgentziaz sartzea, erregio osoan eta bereziki Gazan. Gaur egun inoz baino gehiago aldarrikatu behar dugu eta aginte politiko guzti aplikatu behar diegu harreman oro etendu behar dituztela Israelekin, eta gaur egun inoz baino gehiago beharrezkoa da aldarrikatzea nazioarteko arautegia aplikatu eta aplikarazi beharrezkoa dela. Izan ere, Netanyahu eta gainerako genozida guztiak dagokion instantzia internazionalean epaituak izan behar dira gerra krimenengaitik eta gizaden aurkako krimenengaitik. Guzti honegaitik eta Gernikako bonbardaketaren 89. urteurren testu inguruan deialdi egiten dugu presionatzera, kaleak hartzera, ahotsak hartzera eta ahalik eta modurik bateraturenean masibo izan daiteke mobilizazio baten aldeko apustu bat egitera. Gernikako herritik genoziderik ez, gerrarik ez adieraztera. Gogorarazi nahi dugu baita ere bihar apirilak 17 hemen Iruñan Jala Nafarroakon Palestinak eginen duen performance. Egun honetan izango delako preso palestinar politikoen eguna. Hori dela eta egingo dugu esinifikazio bat, konbidatuta zaudete denak parte hartzera, arratsaldeko 7:00 Gaztelu plazan. Eta beste alde batetik gogoratu apirilak 25, larunbata, Donostian, alderdi ederretik hasita, manifestazio erraldoia Euskal Herriko Gernika herria parte hartzera.